kantuarekin badakizu Euskaraldian murgilduta gaudela, ahobiziak eta belarri prestak hortzen etengabe ari garela Euskara hitz egiten eta Euskara bultzatzen, eta segidan datozenak ere, alaxe datoz, eurek asmatutako koreografia jarri diote gainera kantuari, eta txalo beronekin, hemen, taula gainean hartuko ditugu, etor daikezela! Ondo daude? Bai, bai. Oh, bota zaete hor, eh? Bueno, a ver, kokatu ondo. Eusk? Ka, nik handuko naiz, hemendik? Venga, listo, eh? Ez didazue abisatu?
Bueno. Zela, ondo? Bai. Bai? Gustora? Bai. Zez, sorturin zeunden oratzean, eta orain zeako irribarrea, Pozik. Bueno, eta zuek egin dituzue kamisetak? Bai. Bai, ensaioetan? Bai. Noiz, bai? Jolastoki orduetan. Hor ensaiatu duzue? Bai. Bai. Etxean, noren etxean? Pues. Berrien zuen, ezta? Baina merienda altzeuen etxean? Bai. Hori oso garrantzitsua da, indarrak hartzeko, Bagoaz, indarrak hartzera, hor, bakesteitzera? Bai. Venga, bagoaz. Oso ondo bat, txalo bero bat. Laukote hau ere, baina moldatu baita.